Halako zorroztuta dakate. Aldia hasi aurretik, azken asteotan izandako erasotaraik eta matxistak salatu nahi ditugu. Nahikoa da, emakumeok aske bizi nahi deu, eta zentzu berian erasotua izain eraildako emakumeen familia eta lagunai gure babes osoa adierazi nahi dieu. Hori esan da, gaurko agerraldiko testua irakurriko deu jarraian. Martxoaren 8an munduko txoko desberdinetako emakumeok kaleak hartu genituen. Dagozkigun eskubideen defentsan, gure lanaren aldarrikapena egitera indarkeria matxistaren aurka. Zumaian ere, izugarrizko erakustaldia egin zuen mugimendu feministak. Goizetik hasita, 100 emakume eta herritar izan ginen kalean. Eguerdian egindako mobilizazioa izugarria izan zen, eta arratsaldeko manifestazioa aspaldian Zumaian egin den handiena izan zen. Indarrak bildu genituen, ahaldundu egin ginen. Grebaren prestaketak berak datu gintuen, eta gerora ere, herrian ikusi ahal izan dugu, egun baten aitzakian sortutako mugimenduak indartsu jarraitzen duela. Eraso eta erailketa sexisten aurkako mobilizazioak izan dira horren adibide erakusgarrienak, baina hitzaldi edo hausnarketa saioak ere aipatu ditzakegu. Ez da oztoporik gabeko bidea izan ordea. Grebaren prestaketan bertan, mugimendu feministako kide desberdinak identifikatuak izan ginen herriko puntu beltzetako batean auzolanean murala egiteagatik. Eta orain, martxoaren 8an 100 emakume eta herritarrek egindako mobilizazioen harira, eguerdiko elkarretaratzeagatik eta arratsaldeko manifestazioagatik, Mozal legea aplikatuta isuna jaso dugu eguerdiko elkarretaratzean zein arratsaldeko manifestazioan Zumaiako arteria nagusia moztu izanagatik. Gaur udaltzaingoaren aurrean agertzearen arrazoia honakoa da. Egunean bertan, ez zen inolako arazorik egon, errepidean hainbeste herritar elkartuta argazki ateratzerako elkartu ginen unean. Eta guztiok ikusi genuen moduan, udaltzaingoak trafikoa bideratu zuen, inolako momentutan inorretzen gerturatu ezer esatera. Gainera, arratsaldeko manifestazioan aurre ikusitako bidea jarretu zen inolako aldaketari gabe, txostenean jasotzen denaren aurka. Zarauzko ertzainetxean egindako txostena dela jartzen badu ere, momentuan bertan Zumaiako udaltzaingoa bakarri zegoen bertan. Hau esan da ondorengo puntuak nabarmendu nahi genituzke. Ez dugu isuna ordainduko. Isunaren oinarrian dagoen legea bera zilegia ez dela ulertzen dugulako. Eta egun horretan egindako mobilizazioek inolako zigorrik merezi ez dutela uste dugulako. Zumaiako udalari eta udaltzaingoari eskatzen diogu isun honen harira azalpenak eman ditzaten. Duela denbora gutxi, Zumaiako udaleko alderdi politiko guztiak herritar bati Mozal legean oinarrituta jarritako isunaren aurka aurkeztutako idatzia adostu zuten. Zergatik eman diozue bide oraingoan, mugimendu sozialen eskubide zibil eta politikoen aurka diseinatutako legeari? Maiatzaren 17an egingo den udal plenora gaia eramango dugu. Herritar orori dei egiten diogu aurkeztuko dugun testuaren defentsan plenora agertu dadin. Laster zabalduko dugu deialdi zehatza. Gure lana oztopatzeko intentzioz ari da norbait. Indarkeria matxistaren aurka, emakume eta herritar guztion eskubideen defentsan egiten dugun lana hain justu ere. Mugimendu feminista inoiz baino indartsuago dago ordea. Antolatzen ari gara, elkar ezagutzen. Eta kalean jarraitzeko gogo izugarriak ditugu. Zentzu horretan, datorren maiatzaren 19an estaziora bideko tunela berriz margotzeko bilduko garela jakinarazi nahi diegu herritar guztiei. Berriro margotuko dugu emakumeok herriko puntu beltz moduan definitutako pasabidea. Kaleak hartzeagatik zigortu gaituzte, baina esan dugun moduan kalean jarraituko dugu. Mozalik gabe, gogotsu, oihuka eta zarata ateraz behar denean, elkar babestuz beti. Matxismoak egunero jipoitzen eta egunero hiltzen gaituelako. Ez dugu beste aukerarik. Gora borroka feminista!